zituzten atzerri eraman piezak, orduan esan ezaguna atzerritza. Orduan enpresa aldau behar izan duen. Horre nahiko suerte eukin aban, eta zuzenian aurkitzu nagoen enpresa bat, Zikautxo, berritxun da bala. Eta bertan sartu nintzen, eta eskaini ziaten jutia 5 hilabete Rumania da. Han planta berri bat zabaldu dira zaren, eta bia zaren baten bat, hemengo sistematika guztia erakustekoan, zela funtzionatzen da hemen. Eta hori, egon nintzen hilabete formatzen hemen, lehenengo, eta gero abuztuan 3an, ja Rumania da nintzen. Han 5 hilabete ni bakarrik egon nintzen hemen dikan, hemengo hori sistema guztiak eta han aplikatzen. Eta gero han pasau behar izan ditun, 2 auditoria, Volkswagenenak, seguk itzen ditugu kotxietako piezak. Tubos estankida, o bestela motorretatik turboko tubuak eta horako gauza, dana kautxuak initzen dugu lan. Eta hori, pasau ditudan 5 hilabete, nahiko gogorrak, lan asko itzen. Baina, bueno, gero ja ontxe bueltau naiz, bertan gelditu naiz, enpresan, lanian. Eta oso pozik, egizateko kristona esperientzia izan da. Ze bai ikasten duzu parte teknikua, eta gero parte, zu bakarrikan, han bizitzen, inok ez dizula ezagutzen, inok ez dizula lagunduko esertan, ez da kasu inon babesikan, azkenien ikasten duzu, zure kabuz gauzak aurrera ateratzen. Eta hori oso aberazgarri zara, eta gero gona bueltautakoan eskertzen da, ze igartzen duzu lanera zuen zenean ja, ez dakit, beste lasaitasun badakazu, ez dakit, diferentzia onditza igartzen da. Ni behintzat, han pasautakoak asko erakutsi dira. Eta hori, ja, gero hemen oin gelditzen naiz lanian, Zikautxon, oin bai amaitxu arte eta bere, hitz egin dugunez, gero ere segitzuko bertan lanian. Así que oso ondoten zein eri, hemengo esperientzia hau. Eta gara urten zela amaitzen dugun azkenengo ikasturtia, proiektu industriala, eta hori, txinaz. Ikasketa gogorrak izizkizu edo demaz atera leike edo... Atera leike, baina gogorra da, izan behar hori oso konstantia, izan behar ondo organita behar hori da oso importantia. Oso importantia. Ni itxasateko pentsatzen duen hasieran sartu nintzanean, igual punto bat errazo da unibertsitatea baino, ni proba honagan egon nintzen Donostin urtebete egon nintzen, eta handik etorri nintzen hona. Eta ez da hainbesteko diferentzia, bastante gogorra da hauera. Hori, azkenean izan bezala oso konstantia. Eta euki konstiente izan behar zera, lanian zaudela, baina hau ezin dezula atzian laga. Lanian egon arren, hastian 3 egun, hasteko 3 egun horrek ere, lanetik gertzen da, seguramente, askotan ikasten dukoko dela, lanak itxea, proiektoren bat, beti zehauzen, kasura. Hori da, gogorrena. Galdera irakazu